Gabon, kuadrilla, ongi etorri, hemen gara berriz ere, eta gaur gainera oso kontu bereziekin, ez da, ekine? Izan ere, sosa pila bat daukagunez, erabaki dugu, aizue, badazpada munduaren akaberak gertu dagoenez, goazen gastatzen astera, eta balaxe, zuzenekoetara guztiarekin jotzea erabaki dugu. Horrela esan da, ez dakit oso ondo zer egin behar genuen, baina hobeto azalduko digu Chris Ibarrak, bera Sweet Rage-eko abeslaria da. Gabon, kaixo? Kaixo. Ongi etorri. Mila esker. Lehenik eta behin eta lehenago azpimarratu nahi dut ze urduri dago horrekin, bere euskerarekin eta erdi euskera, erdi gaztelera, erdi ingelesa egiten baitu. Alegia, guretzat enbidi latza, guzti horiek elkartu ditzakezulako. Ez dakit ba, Mirisa, erdi, esan bazina guztia oso, hitz egiten dudala ingelesez oso ongi eta euskeraz oso ongi, baina da erdia. Bueno, lasai, ni berdin, baina hizkuntza gutxiagorekin. Beraz, ongi etorri. Esandakoa, diska berria, abestia, erabaki ausartak, mila gauza dituzu, mila proiektu dituzu, eta nik ditut mila galdera zuretzako. Baina lehenik eta behin, nolatan hasi zinean zu abesten, nolatan datorkizu hau? Bueno, ni beti txikitatik handik negoen abeste, baina nola esaten da, un poquito a escondidas, no? Sin que nadie se entere. Lotxatuta. Bai, asko gainera. Abadiñon gainera? Abadiñon abesten dugu orain, baina ni eginokoa naiz. Bai, eginon bizena Aupa araba. Aupa araba. Aupa araba. Aupa estrella Michelina. Aztuta dagoen hori, aupa araba. Eta orain Abadiñon abesten dezu, ez da? Abadiñokoa da taldea bintzat. Bai. Sweet Rage, ondo esan dut? Bai. Sweet Rage, nundi datorri zena? Mezkla da, ahots goxoa esaten dute nire daukala, eta beraiek dira rockeroagoak, kaineroagoak, eta mezkla hori mixa. Mixa polita. Hor galdera bat, gainera Sweet Rage aipatu duzuela, guri ez ezaguna izitzegun lehenengoa, baina harakatzen hasi, eta ikusten dugu kolaborazio ezberdinak, eta aurretik zetozen beste taldeen garapena, ez? Ondo esango dut, muted edo. Bai. Ondo esan dugu, bai, ez da? Besteak beste, berritxarraken orbitan ere ibilitako taldeak, ezakit ez, ibilbide interesgarri baten ondoren dator, Sweet Rage. Bai, beraiek egon dira berritxarrako abesleariarekin, Gorka Orbizurekin. Egin dute kolaborazio bat, egin dute Aiorarekin beste bat, Zema Maizkoa, eta Aitor Gorosabelekin Zutagarreko abeslariarekin baita. Osake, ni ailegatu nintzenean lokalera egiteko probat beraiekin, nengoen en plan, Aukera, pixutxuak, Jo, Pixutxuak, baino zu ere, bai? Jazta, horrela utziko dugu. Bai. Eta, esan dakoa, erabaki ausartak, lehenik eta behin, nondik dator hau, izan ere, kaleratutako 3. singela da, eta abesti oso berezia da zuretzat, ez da, Chris? Bai, abesti guztiak nik ez ditut idazten, Kristof idazten ditu, baina hori idatzen nuen pasaran urtean, momentu zai batean, nire ex-neska lagunarekin. Neukan eskuetan erabaki bat, gauza bat erabakitzeko bihotzarekin edo buruarekin, ez nekien. Eta hori nola egiten da? Nola erabakitzen da, batekin edo bestearekin? Uste dut biak jartzen. Ekilibrioa eta, azkenean bihotza erabasi zuen, así que... Eta hor esaten duzu, referentzia egin zeniola iraganeko egoera horri. Zure esanetan, esan duzu, abesti hau LGTBIQ dala, ez da? Eta erabakien inguruan ere hortan oinarritzen zarela? Bai, ex-neska laguna, neska batekin nengoen, eta bai, jendeak ikusteko normala da. Zen niri esan diate, ausarta ematen du, nola hitz egiten duzun super normala, zure neska laguna, eta nik, horrela esan behar da, ez? Galdera raroa da, niretzako. Bai, ez da? Nola hitz egiten dute heteroak direnak, normal batzuk ez?
hori ere egia da. Baina, bueno, agian hor dago gakoa, ez da? Ez sexualitatea zinan, baizik eta jende asko ez dela normala. Hori, gehien bat hori izan daiteke. Hori pixka bat aintzat hartuta, oraintxe 25 dugu, indarkeria matxista datorkigu burura, ez 25, ez azaroako 25, baizik eta urte guztiko lakra dugu hau, eguneroko lakra dugu, nola ikusten duzuzuk? Pues, bueno, ez dakit, tema oso zaila da, oso gogorra. Azkenean gure egunerokoa, ez? Pixka bat eragiten duen zerbait, ez? Denoi izan sorkuntzan, izan gauez, ez? Baina, ez? Pixka bat egiturazkoa, ez? Gainera, zoritxarrez, gertutik daukat jendea pasatu zaiona, duela gutxi eta oso zaila da. Baina azkenean indarkeria matxista ez da oso ere muzabalekoa da, zuk esan duzun bezala, ez da, agian bakarrikan musikari bezala norbaite galdetzea, eta neska laguna, ze ausarta. Hori ere beste indarkeria klase bada, ez da? Zergatikan hori epaitu, ze garaitan bizigea. Bai, gaur egun ez dakit nola, baina bai, badago jendea berendik iraganean bizitzen. Oso garrantzitsua da, zuk kasu honetan ere azaldu duzu, ez da? Abestiak aldarrikatzeko balio dute, ez da? Kultura ze garrantzitsua dan ere aldarrikapen moduan. Nire ustez, bai, Sweet Rage-eko lehenengo bideoklipak hitz egiten dute erabaki ausartak, hitz egiten du LGTBIQ harremanengaz, eta gero gizon zuri hitz egiten du hori, iraganeko gizonen du hori arauak ipintzen beti, bueno, pues gaur egun barkatu baina ez da horrela. Gauzak aldatu dira eta emakumeak eta neskak indartsuago gatoz, eta, bueno, arau horiek beste leku batetik sartu, ez dakit. Egia da, ikusi nuen, orain dela gutxi txio baten da grazientzian. Orain arteko, eta ez dakit orain artekoak, beste batzuk ere bai, gizon klase edo mutil klaseak askotan Euskal Herrian izan direla jaio, futbolean apuntatu, futbolean jolastu, gero pelota partio bat egon, gero kopa puro eta bueltatxo bat, gero ezkondu, eta bertan ere olako gauzetan hil, ez da? Espero dezagun gauzak aldatzen joango direla hortan, ez da? Bai. Gizon zuri hori, akabo, ez da? Bai, mesedez, akabo. Bueno, ondo iruditzen bazaizue, orain horrelako suerte izan da, sentitzen dut, baina nik, Chris, kantuan jarri bardet, eta hauxe, erabaki ausartak. Damutzeko gogoak, galdutako aukerak oroitzean, geldirik egoteak, ez da biderik ausartena, aldatzeko beranduegi, ez dela esaten dute, baina zein erresak egiten zait, berandu dela pentsatzea. Konformatu da zer egin, alderatu, erabaki besterik ez du, erresatzela izango, aspalditik baenekien. Burua edo bihotza-artean, horitzapenak bilatzen, zalantzak sortzen dira, agian honena aztea da. Erabaki ausartak beti, ziran nire lehen aukera, baina bide zuzen hasta ere, kontraste guztiak irudikatzen. Konformatu da zer egin, alderatu, erabaki besterik ez du, erresatzela izango, aspalditik baenekien. Burua edo bihotza-artean, horitzapenak bilatzen, zalantzak sortzen dira, agian honena hastea da, gure esan.
sakonenak nure burua ezagutu. Bide joera eraman joitu. Burua edo bihotza artean, kalderak iagorik ez dut nahi. Zalantzak lurperatu, ta honena zurekin bat egitea, nire naia. Hau, negon zuen zuten, zoratzen, zoragarria, benetan sweet. Eta bueno, azkenik, Chris, esan digu, txoritxo batek, asteburu honetan, zeo zer daukazuela, komentatu izkiatzu, sekretutxoak, spoilerra egin. Bai, Bilbon ekitaldi bat egongo da, First Saturday ekitaldi bat, ematen dutena, errefuxiatuekin. Zehar errefuxiatuen elkartearekin. Eta hori, egongo naiz sarrikon, gitarra jotzen eta abesten, da, egongo gara hainbat abeslari. Eta, bizuma egin dezakete, jendeak dezake laguntzeko errefuxiatuei eta hori. Bikain, hortxu utziko dugu bizuma egiteko aukera izango zuen, sarrikon izango zuen, Chris, beste hainbatekin. Mila esker zure barne irikitzeatikan eta horrelako sorkuntzak erakusteagatikan, Chris. Mila esker, onbidapenagatik. Hoi da, eta zuentzat entzun dugu hemen akustekoan, ze ekinek esan duen bezala ja late night bat gara, baina orain bideoklipa. Dime